Santutxutarrok, heldu da gure zangutzu bazarratera, jaiei hasiera ematera. Heldu dira Santutxuko jaiak. 9 egun hauetan zehar, auzo guztiarentzako zuzendutako ekimenak bildu ditugu. Auzotarrok aukeratutakoak, sortutakoak eta landutakoak. Auzotik auzoarentzat. Kultura kalera aterako dugu. Jendea kalera aterako da. Ondo pasatzera, gozatzera, dantza egitera, ligatzera, inkomunikazioa apurtuz, elkar ezagutzera. Jaiak astera doazen momentu honetan, aipatu behar dugu udaltzaren papera. Lagundu beharrean, ekimenak egiteko gero eta oztopo gehiago jartzen dizkigu. Herritarrok kale hartzeko gero eta oztopo gehiago. Aurten gargantua baitu dute eta horrela gure jaietako ikur garrantzitsuenetako batek ezingo ditu gure kaleak aleitu egunotan. Gargantua herriarentzat. Bestalde, egun hauetan hain zuzen ere, Bilbao Live izango dugu Bilbon. Gure alkataren beste fanfarronada bat. Azken aldian, obsesioa bihurtu den Bilboren fama handitzea helburu duena. Zer gertatzen da bilbotarrokin eta gure jaiekin? Kontrolatzen ez dutenaren aurka egiten dute. Gazteok, gazte izategatik erasotuak diren bezala. Epaiketekin eta izunekin. Ezin izango dute. Gurekin jai duzue. Emakumeak pairatzen duen indarkeria ere aipatu behar. Ez dugu onartuko. Kalean libre eta lasai egon daitezen, denok adi aurkituko gaituzue. Ezin dugu ahaztu jaiak hain ugaria diren garai honetan, hainbat auzotar hemendik oso urrun daudela. Eta batzuk Madrilera jaistera behartuta gaudela 1888 makrosumario zentzugabea dela eta. Hemen egon behar dugu guztiok gure auzoko jaiak gozatzen. Beraz, jaietan, egun hauetan, denok topera kalera. Denok gozatzera, lan egitera, parranda egitera, denok jaietara. Gora Santutxuko jaiak! Gora! Gora Santutxu! Gora!